Errota Fundazioak gaur antolatu dauena izan da eskualdeko lehenengo enplegu azoka. Bai langabezian dauden gazteak edo lan aldatu nahi daurien gazteak eta bertako enpresen topagune bat da hau. Batez ere gure helburua bi dira, bata gazteak, lan bila dauzen gazteak eskualdeko enpresatan geratzea eta bestetik eskualdeko enpresak biztanlerien artean ezagutaraztea. Eta pentsatu dugu aukera ona zela, hemen Zuleibar kampusean azoka hau antolatzea. Lehenengo, Arratia mailan orain arte holako ekimenik ez baita antolatu. Su currículum, komentatu dutxuzu, zauzela dispuesto lanitekoa, edo dual iteko edo behar bada biogenika edo basateko zure. Dira gure etorkizuna, gero eta gazte gutxiago sartzen ari dira ikasten eta industria, batez be industria arloan, orduan gero eta lehen etortzen bati bagara beraiekin kontaktuan egoten, Guk alde batetik dugu jendia ezagutzia, pertsonak azkeniena ona gatoz kaptazio egiteko talentua eta gure enpresetara eramateko eta baita ere gaztiak ona etortia bentaja da, porque azkenien ez die mobilu die eta ona etorriko die guri ezautu ingozkue. Guretzako helburu bat izan enpresa mundue eskolaran partaide bat izitea enpresa normaltasun guztiegaz eta haude parte bat hori normaltasun aldetik. Orain arte horako gauzarik ez dugu egin eta guretzako itxelezko harrotasuna da horako gauzak enpresak etortzea eta hurbiltzea Zuleibarrera.